Kaixo, bosta atala esplikatuko dut orain, eta hemen dokumentunik ustean bezala, eduki digitalen pertsonalizazioa lantzeko eskatzea, bi interes talde sortzeko, eta aurretik daukagun aurkezpenetik abiatuta, interes talde horietako bakoitzai egokitutako aurkezpen bat sortu, eta irakasle batei adierazteko modun esplikatu. Orduan, egia pixkat igual ordenakin nahasmena eukiet, orduan jongo naiz adierazten nola sortzen juna izen dena, eta egia da errubrikako adierazleek ikusitutela, eta nik uste. Azalpenakin betetzeko gai izango naizela. Egia da, saiatuko naiz esplikatzen nolain, baina 15 minututan oso zaila da edukia sortzeko urratsak eta pixkat dena esplikatzea. Baina, ni abiatu naizena, nik, lehenik eta behin, nik interes taldea bereizteko, egia da ikasgelan proposatuko nukela kajut batekin edo galdetegi batekin, erronka hasieran ez, nire gaia zan azazkalen eraikuntza, orduan, ze eraikuntza mota ezagutze dituen, ze interes talde, eraikitzeko garaian zein dian behaien printzipioak edo gauza naturalago gustatzen zaizkien, gauza extravagantegok eta kimiko gehiago daukaten produktok erabili nahi duen, pixkat hor bereiziko nun bai. Orduan, nik lehenengo interes taldea jun baino saiatu naiz infografia egokitzen. Orduan, nire kasun, ChatGPT erabiliet, Canva IA, eta gero baita Pictory erabiliet bideo bat editatzeko, eta atzoko hildo berdinetik, lehenengo nik proposatzen una zen, atzoko Ctrl+C ChatGPT-a juten naiz, hemen pekatzet atzoko ez dakitze pasatzean, hemen irikikoet, ChatGPT irikitze deu, eta hemen try, erregistratu gabe, permanecir con la sesión cerrada. Hor satzet atzoko nire aurkezpena, eta aurkezpen hortan nik nahi izan detena da, atzokoa egokituta zeon eraikuntza pixkat eta jela eta eraikuntza barrun pixkat pentsatu eta aurkezpen hori ustea forma extravagante egokiteko eta horta egokitzeko, eta gero beste bat gustatu zait pentsatuta neukan azazkal naturalen errefortzua egitea. Orduan, nahi detena lehenengo, ChatGPT-a hemen daukat, hona ekarrikoet, gehituko jot nahi detela eitea infografia berdina, egitura berdinakin, baina nik helburu hontan infografian bilatzetena da, azazkal naturalan teknika, orduan, azazkal naturalen errefortzua. Gero, beste ingoetelako eraikuntza estremogotako definitu, orduan, definizioi jarrita, ja pixkat interes taldea bereizit. Nik pixkat adimen artifizialakin trasteatzeko, interes taldeai dagokionez, behin ja bi aurkezpen bereizi edukia lortuetenen nola gustatu zaiten, hemen eskatu jotena da ChatGPT. Bi interes talde bereizi ikasgelan eraikuntza prozesuaren aldekoak eta beste taldea azazkal naturalen errefortzuarekin egitea gustoko dutenak. Argudiatu arrazoi desberdinak bat ala beste aukeratzeko, orduan, ikasle talde baten ze argudiatuko lueke ikasleen erabe batzuk interes talde bakoitzen eroteko edo ez, orduan, egia da hau beti ikasgelan ikasleen bitartez zitet eta aurre ezagutzak eta lantzeiteunen erronka hasieran dokumentatzet eta horren baitan informazioa beti egokitzet, diseinok edo zein gauza, baina kasu honetan adimen artifizialekin gaudenez eskatu izkiot, orduan, eraikuntzan prozesuan aldekoa, iraupen luzegoa, forma pertsonalizatuk, esan diana da dekorazio gehiago gustatzen zaizkie, estetika ikusgarrigoa, eta beste kolektiboa izango zen, azazkal naturala, naturaltasuna, erosotasuna, zaintza, pixkat hortikan egokituta. Orduan, ja beste pertsonalizazioa tal bat izango zen
aurreko aurkezpen horri gehitzeko, nik hau gehitu jot gero ChatGPT-ai aurkezpena egokitu ahal izateko. Eta bestalde, horrez gain, hemen pegatu ditut, eman dizkian bi interes taldek, bale? Eta hemen da ChatGPT-ai sartu dioten testua. Bi aurkezpena lehenik azazkal naturalaren aldeko infografia ekoizteko esan diot, eta ondoren interes taldea gehitu diot, bai? Orduan, ChatGPT-ai sartu diotenen aurkezpena eta interes taldea, hau izan da, sortu iten, ekoiztu iten testua, bai? Kolektibo horrentzako, bale? Eta zergatik aukeratu teknika hau eman dia, bale? Horrez gain, ni galdetu jotena da, ze bereizgarri eduki aldituen ChatGPT-ai talde horrek edo infografia horrek edo. Eta orduan, talde hontan naturaltasuna bilatzen dutenentzat testu soilagoa, azazkalaren osasunari buruzkoarekin eta prozesuaren erraztasuna erakusten duen bideo bat sartzeko proposatuik, bale? Bideoa ez eta aurkezpen hontan sartu, baina besten bai. Bale? Orduan, hortik abiatuta eta ja informazio guztioi neukala, testu horrekin irudik bilatzeakon, irudik kasu hontan Canva jo naiz, eta Canvan, hau da, gelitu zaiten nire infografia, azazkal naturalen errefortzua, hemen kuadrikulatan jo naiz testua Ctrl-C, Ctrl-V pegatzen, eta gero, irudik Canvan sortzeituten irudik, iteitutena da deskargatu, eta hemen adimen artifizialakin sortu aldituten irudik, honeagoaz, eta pantalla txingoetan, ez da ondo ikusten, hemen, ezkerretan, Canva ia ikuste deun hontan, crear una imagen, eta hemen uñasko fin adibidez jarri jot testun, barkatu ez, hau ezan hoi hurrengo infografiako da, adibidez manikura semi uñas cortas, manikura semi uñas cortas, eta saiatu naiz irudi organikogok eta olako dokumentazioa bilatzen, orduan, Canva ia erabiliet, asko gustatu zait, egia esan estetikako irudik, eta ja behin irudia gustatzen zaitenen, deskargatzet, eta ja aurkezpenea juten naizenen proiektua, juten naiz irudi guztik sortutako gustokok dauzkatenen deskargatzen, eta hemen barkatu, hau da nire proiektua, eta proiektu hontan juten naiz txertatzen. Azkenen plantilla hontan nahonen, hemen itetena da subir eta subir artxibo, eta ordenadoretik atzo ez nula esplikatu, orduan hemen adibidez irudiai emateiot, abrir, igotzet eta horko gelaiskan geleitze zaitu. Orduan, hau pixkat izan da pertsonalizatua kolektibo horrentzat aukeratuetena. Eta gero, beste baliabide erabiltzagatik, jake atzoko infografiak etzian balio, pentsatuetena izan da, Canva inteligentzia artifizialak daukan ereduakin, hemen daukaula, hemen daukat aukera redaktar un dokumento iteko. Eta tipo de dokumento aldet, eta hemen eskema bat iteko esan diot, Orduan, hemen indetena da, berdina, sartuet atzoko dokumento oinarrizkoa izango zala lehenengo hau, hau da, barkatu, dena gehituetela, hemen, naturalaren errefortzua, orduan, izango zen, interes talde honentzako, hau da nire interes taldea, orduan, Ctrl-C itet hemen, interes taldea definitu jot, eta ondoren erabakiet, aurkezpena, hemen daukaten aurkezpena, gehitu jot aurkezpena atzokoa,
egokitzea interes talde horta. Bale? Orduan, hemen, hoi da, ChatGPT-ri, hoi eskatu jot, bia lehenik eta hoi da, ondorengo errefortzua. Bale? Hoi indet, eta hemen, lehenengo infografia edukiari dagokionez, kontuan hartuta, hoi da, dagokiona eta aurkezpen taldea interes motivazioa kontuan izan da egokitzeko eskatu diot, bale? Orduan, hemen, esplikatu jot, aurkezpen hortatik abiatuta, nahetela interes taldea eukita infografia bat sortzea, infografia sortzea nahi dut. Eta, bueno, hemen hastea behalanen. Hemen ematei honen, behaztea infografia egiten, eta, bueno, behak testu guztia egituratzeu. Egia da, besten txantioiak supertsonalizatu aldituzula, baina hemen eduki guztia, pausoz pausoakin sortu ja, bai? Orduan juten ikusten algean nola iteu interes taldeak eta bestea, bai? Eta hemen adibidez zeozez bazait gustatzen, gehitu aldiot, amaieran, adibideak gehitu, bai? Irudiak ez ditu iten, orduan. Generar eta juten algea gure prototipoa, gure gustoa indaon arte pulitzen, bai? Orduan, eredu bezala, bigarren aurkezpena indetonekin, izango zala eraikuntzan taldekoa, orduan, ja behin gustora bilitu nahi zenen, bai indiot proiektzioa eskatu. Eta ja, proiektatzeko bukatzeunen, orain aurkezuko izuet, ja izango zen, insertar aukera itea. Eta zuk insertar itezunen, gelitze zaizu ja, testua dena integratuta, bale? Eraikuntza prozesua, besten egituratik abiatuta bere urratsak egokitu izkia, bale? Luzapen mota eta gela akrilikoa beste material batzuk gehitzeko zehaztapenak ematen ju naiz, eduki hoi orain ez ziren dena esplikatu denbora ez daukatelako, baina dena pulitzen jun behar dugu aurkezpena gure gustokoa izan arte. Eta bai bukaeran perfil orokor horrei arrazoi nagusiak eta ze onurak dauzkan eraikuntza mota honek eta ze emaitza lortu alditeun lortu dugu. Orduan gero, adimen artifizialakin jakindelen hau interes taldeak esan diala ze ezaugarri ukiko lituken ikasleantzako deigarrik, irudik sortzeko horren baitan eskatu jot, ikustezue kolorek, luzapena, diseinua gehitzeko eskatuz, bale? Horrez gain, pentsatuet beste erabat izaten alzala edukia pixkat zehatzeko ere emateko moldagarritasun hoi, barkatu, piktorikin bideo bateko iztea pentsatuet. Eta, bideo hortan piktoria ju naiz, bai? Eta hor script bat eskatu jot, orduan piktoria hartuet, hemen testu bat, bideo sortzeko eskatu jot, hortako. Hemen, gazteleraz esan diot, gehiago gustatu zaitelako gaztelerako bersioa, baina euskeraz ere erantzuna ematezun. Naizta igual, etzi joan bat, testua bideoa emateu, eta hor, bideoan aukerak emateizkizu, eta bideoa generatzeko aukera emateu. Egia da, markadeagoa pixkat gelitu zaitela bideoan, doako rekursua ibilietelako, baina, bideoa indet berdina deskargatu, eta artxibotatik igo Canva. Orduan, hemen, ja gelitu zait testu batekin, nik eskripen beak adimen artifizialak sortu iten testuakin, ikusi aldeu, pixkat ze eraikuntza eta pixkat motivazioa ikaslena egokitzeko bideon. Eta, eskripa aldatu alda, pulitu alda, eta aukera ezberdinak emateitunak. Orduan, baliabide ezberdin batzuk erakutsizkizuet, egia esan, bai lizentziamendu jarrizket bila nahi, eduki hau adimen artifizialan bitartez ekoiztuta daola esanez, kasu honetan testua eta irudia Canva iakin indet, bigarren aurkezpen hau, bai, eta bideoa piktorirekin, eta beste aurkezpenea jute bagea, markatu, proiektos, ere, ikusten aldeu infografia beran zehatuetela, hor jarrietela, lizentziamendua, ze tresnakien sortueten. Eta, gero atzo aipatu nun bezala, beste pantaila honta
jute banaiz, pues, ja bideo hau editatzen bukatzetenen, lizentziamendua jarriko jot bideo honei, nire ahotsa eta nire irudia nola agertzean, gero, deskargatzeko, ni uste ataloi ez dela beharrezkoa eta ni gaizki ulertu nula hasieran ariketa egiteako, baina aukera kasu honetan Drivea igota jarri nun, eta atzo aipatu nun bestela MP4 konbertsoreakin YouTubeko enlatea sartzeko aukera dago, eta deskargatzeko aukera eskuragarri uzteko, edo zein irakaslek erabili nahiko baluke bere baliabideek sortu, eraldatu eta baliagarri izateko. Mila esker.